Tokikomen ahalegin handia egiten ari gara toki komunikabideetan publizitatearen bidez eskaintzen dugun zerbitzuaren balioa areagotzeko. Horretan gabiltzala, iruditu zaigu aitortu eta eskertu beharra dagoela hainbat iragarlek haien publizitatea euskaratzeko medioetan jartzeko egiten duten apustua. Eta horregatik sortu dugu Tokikon publizitate saria. Sari hori emateko ezinbesteko izan da epaimahaia osatu duten 3 lagunen ekarpena. Txalo handi bat, mesedez, publizitate epaimahaia osatu duten Kike Amonarriz, Estitxu Garai eta Zurine Elordirentzat. Eskerrik asko. Epaimahaikideek 3 iragarki edo kanpaina aukeratu dituzte finalista izateko. Beterri Buruntza herrien izenean Xabier Arregik Usurbilko alkateak entregatuko du garaikurra. Eta hauek dira finalistak. Erronkariko gazta kanpaina, Gasteizko udala Gasteizen bai kanpainarekin, eta Puntueus Fundazioa gehiago garelako merkeago kanpaina. Ikus dezagun zein izan den irabazlea. Publizitatean ere euskarak balio erantsi handia dakar eta horren adierazgarri argia da aurten lehen aldiz eman dugun sari honen irabazlea. Bertoko antzinako euskalkiaren erabilerak oso ondo funtzionatzen du amu gisa eta produktuaren bertokotasuna azpimarratzeko baliabide bikaina da ondare kulturala eta gastronomikoa modu ezin hobean lotuz. Horri gehitu behar zaio ikusentzunezko piezaren burutze bikaina. Gainera, irudietan oso ondo islatzen da sexu, zein adin, aniztasuna eta bailarako ikuspegi gaurkotu eta anitza. Horregatik guztiagatik, epaimahaiak erabaki du 2017ko publizitate saria Labrit Multimediak aurkeztutako Erronkariko gaztaren telebistako espotari ematea. Karia eta Xabier Arregi, Usurbilko alkatea. Tira, Labriten bereziki pozik gaude aitortza honekin eta 2 arrazoi nagusi ditugu kontente egoteko. Batetik, euskarak jakina metapublizitatea egiteko balio duelako, alegia, euskarak publizitatea behar duenik ez dugu zalantzan jarriko, ez eta helburu ausartak ezartzen asmatu beharko genukela ere ez dugu katuko. Euskarak ordea unibertsoa hitz egiteko balio duela 30 urtetik fisika kuantikoa aritzeko, edota egun Twitterrez iruzki matxista egin duena bairantzeko, baliagarria da oso. Euskara zaharrena ere erronkariera 21. mendeari mintzatzen altzaio, eta hori egiteko aukera izateagatik kontent gaude oso. Eta gure pozaren 2. arrazoia, gure egiteko moduen balioztapena edo baieztapena izan da, Labriten bengogatik gure lan filosofiari dagokion aitortza jaso dugulako. Gure sormoen protokoloetan txertaturik baitugu nortasunean oinarrituriko publizitatea eta komunikazioa orokorrean eraginkorrena dela. Beraz, irudikatu ezazue gure ideia zaparra da brainstorming bigera, Erronkariko gaztaren jatorrizko izendapenak iragarki askatu digu eta hasi gara ideia gotatzen. Erronkariko gazta, zer dakigu bere inguruan, esan du batek? Arrako trikuharriaren azpian, artzainen zorroak, koiarak eta suharria topatu zituztela, alegia, baigerako artzainek gazta historia aurrean egiten zuten. Frogatuta dago, esan du gure historialari oroiakileak. Eta baten batek bota zuen bigeran, hori bai gazta zarra? Eta orduan, altxor horren mailako beste altxor zahar bat bilatzen jarri ginen, identifikazio komunikatiboaren bila. Zer da erronkariko gazta bezain zaharra, bezain bertakoa?
bezain berezia, bezain goxoa, erronkariko euskara. Beraz, erronkariko gazta eta erronkariko euskara Pirineotako altxorrago aldin badira, zergatik ez erabili bat bestea saltzeko. Eta Labriten oso nafarrak garen ez, pentsatu, erabaki eta ekin genion gidoia egiteari. Eta bidean errastasunak baino ezik genituen topatu, batetik bezeroa, erronkariko jatorrizko izendapena, ausart eta ideiaren alde azaldu zelako, haien konfiantzari esker gaude gaur hemen. Eta errastasunak bestalde, iragarkiari ahotsa jarri zionak, ez dakit orain entzun ote den ahotsa, ez uste dut ez da? Bueno, zergatik ukatu, erronkariko euskarak aho zabalik utzi ditu asko eta asko, baina bereziki esataria, Martxelo Sotez da bera, eta grabazio estudian sartu eta galdetu zuen. Ziur altzaudete hizkuntza elfikoan enaizela ari? Egin genuen jakina, elfikoa fikziozko lenguaia delako, eta demostratzen hasia ginelako benetako hizkuntzarik zaharrenak komunikazio modu eta euskarri berrienetan ere eraginkorrak direla. Eta hori dagoeneko ez alda ospatzeko arrazoia. Nortasuna mahai gainean jartzen denean, errazagoa egiten da dena. Eta hori da Labriten jarraitu ohi dugun filosofia, batzuetan asmatuko dugu, beste askotan ez, baina zintzaigu komunikazio koherentea egiten ez dugun ikukatu. Eta koherenteak izango bagina, eta honekin bukatzen dut, gaur Fidela Bernatek jasoko zuen saria. Fidela, Fidelak erronkariera zehaskatik erabili zuen azkena izan zen. 1888an jaio zen, Uzarrotzen, eta 1981an hiltzen Iruñan. Larunbatari nesken eguna esaten zion, eta beretxean sartzen zen orori onkixin. Bere izan zen euskara Pirinotako tesoroetako bat gorde zuen azkena. Baina badugu beste altxorraren zaindaria, Lorenzo Sarratea artzaina da egun osoz, eta tarteka erronkariko jatorrizko izendapenaren lehendakari ordea. Bueno, egun on denei, ni lau hitz esango ditut, gure bideotxotan agertzen da hitz bat, tesoroa. Eta egia da ez, gure bizimodua, artzaintza, tesoroa da. Tesoroa da gure gazta, gure mendia, larreak, gure baserriak, herri txikia, jendea, baina tesoroa handiena duguna da gure hizkuntza, ez? Gure euskara. Hola bizi izan gara hauniz urtez, eta espero segitzea bizitzen hauniz urte euskaraz. Esker haunitz, tokikon, sari hau euskaratik eta euskaraz emategatik. Mil esker.